Pin, Pon, norekin, Adurri Larrañaga. non gazara, Getaikua. zenbat urte dituzu, 12. zein da zure animale gogokoena, Koala. zein da gehien gorrotatzen duzun ikasgaia, Euskera. tortilla tipularekin edo gabe, Kim. marrazki izen gustukoena, Bob Esponja. film gogokoena, film gogokoena. Ah, Cars. Musika talde gogokoena, Barrikada. baloratu litzardi batetik 10-era. 8. Zeba, Getaikua oso ondo dago, baina hau asko gustatu zen. zein da zure irakasle gogokoena, Peio. Pedro, prácticamente el medio y Santa Fe. zein da hoberen eramaten zaizun ikasgaia, Mate o gizarte ere bai. zein da zure kirol gogokoena, Futbola. zein pasatzen diozu, Zein namu kamara.